Indarkeria matxistari ez errantzen atzo ozen baztan malerreketa bortziri eskualdean. Izan ere Espainiako gobernuaren eta Nafarroko ordezkariak ohartarazi dute Nafarroan erasotzaileak gero eta gaztegoak direla eta indarkeria matxistak seme-alaba adingabengan eragiten duela. Nafarroan indarkeria matxistagatik 1817 salaketa jarri zituzten aurten uztailaren 31 arte, iaz baino 123 gehiago dira. 6.803 kasu daude sartuta genero indarkeria kasuen jarraipene integralerako sisteman. Horietatik 1.941 aktibo daude, 1.892 biktimari eragiten diete, baita 1.900 erasotzaile ere, eta ia 10-tik 6 poliziaren babesa behar dute. 58 emakumeren kasuak arrisku handikoak dira, 342 arrisku ertainekoak, 805 arrisku apalekoak, eta 756 ez dute arriskurik antzematen. 5 salaketatik batean baino gehiagotan adingabeak ere indarkeria matxistaren biktima dira. 424 adingabe dira guztira, 305 egoera zaurgarrian daude eta 119 arriskuan. Indarkeria matxistaren biktimei telefono bidezko arreta eta babesa emateko zerbitzu bat dago Nafarroan. Atenpro, 155 emakume artatzen ditu gaur egun. Aurten lehen 9 hilabetetan 52 emakume sartu dira zerbitzuan, iaz garai berean baino 14 gutxiago. 016 indarkeria matxista kasuen arreta eta aholkularitzarako telefonoak irailera bitartean 1212 dei jaso ditu, iaz baino 119 gehiago. Udako hilabetetan egiten dira dei gehien. Nafarroan 645 puntu more daude, 600 farmazietan eta 45 administrazio publikoetan. Atzo aipatu bezala indarkeria matxistari ez errantzen eskualdean, Elizondon edatu gaitezen zintzilik. Ez gelditzeko gelditu dezagun erreakzio antifeminista lelopean elkartaratze egin zen herriko plazan arratsaldeko 7. Beran goizean instituzioak deituta, 11 Tokione institutuko patioan zelai gorrian elkartaratze egin zen eta arratsaldean mugimendu feminista deitua Mukixu zubian bildu ziren. Lesakan berriz instituzioak deituta 12 eta arratsaldean mugimendu feminista deitua 7:30 plazan elkartaratzeak egin zituzten. Ikusi aldituzu lehi edo terrazetatik kontsumizo den arropak, baten pentsatuko zuen urtero etortzea nekeza egiten dela. Hobez duela etxean gelditu, berotzen. Behar bada etortzeko intentzio zuenik ere egonen da. Azkeneko momentuan zein egun zen ahaztu eta etxeko lanak egiten gelditu dena. Gaur indarkeria matxista zoratzeko eguna da. Bertze behin, keinu konplize bat eskaintzeko eguna. Euria hasi berritan, arropa tarrapataka biltzen ari zarela, barrileak egiten dizun keinuaren antzekoa. Keinu konplize. Gaurko eguna ezinbestekoa da, inguratzen gaituen errealitatea zoratzeko. Eta errealitate hori nondik begiratu nahi dugun eta fokua non jarri nahi diogun gogoratzeko. Izan ere, indarkeria kasuak behin eta berriz ematen dira. Eta deserosoa da, eta aspergarria, eta nekagarria. Baina hor daude datuak, hor daude gure herriko trapu zikinak. Eta hauek ere ikusi behar dira, usaindu, eta talde lanean garbituz. Bertze eredu bat nahi badugu, eta aske bizitzea bada gure helburua. 2003-tik 123 emakume eta 12 umei dituzte Euskal Herrian. Zenbakiak beldurgarriak dira, eta hala ere ez dute errealitatearen ehuneko txiki bat besterik islatzen. Gure eskualdean 25-tik gora dira egin diren salaketak azken urtean. Eta argi dago salatzea ez dela erreza. Ez dela prozesu xamur bat, eta honitz isiki egiten direla oraindik ere. Zintzil, ikusezin. Erasoak ematen direnean, publiko egiten direnean, zeri erreparatzen diogu? Erasotzailearen jatorriari, biktimaren estatusari, edo erroan dagoen eta realitate hau erreproduzitzen laguntzen duen sistemari. Akaso gure izaerak guztietan garbitzen baditugu, ez dugu sekula behar bezala deskantzatuko. Horregatik gonbidatzen zaituztegu bertze behin pentsatzen, kontzientzia berrartzera, ondokoarekin hausnartzera. Badagolako beste modu bat, badagolako zer egin. Azken aldian, diskurtso antifeminista honitz edatu da. Zenbat zirkulotan onartu da, eta hori arras arriskutsua da. Horregatik, ezinbestekoa da aktibatzea. Ohartzea ez bazara konponbidea arazoaren konplize zarela. Gaur lagunekin eta familiakoekin eduki nahi ditugun elkarrizketak birplanteatzeko eguna izan daiteke. Gure inguruan ikusten ditugun eraso sotiletan kontzientzia hartzekoa.
normalizatu ditugun astakeriak desnormalizatzeko tenorean. Akaso plazarakoan baten batek ikusiko zituen etxetatik zintzilik zeuden arropak. Etxean daudenak eta aldi berean kanpoan. Begirada azkar batekin erreparatzen ditugunak. Naiz eta bertan jarri dituenak lan horretan denbora igaro. Akaso indarkeriak ere badu hortik. Etxean dago eta aldi berean kalean, baina ikusteko erreparatu behar da. Nahiko akaso gelditu dira zintzilik. Nahiko atrapu zikin sartu ditugu denbora luzean zabalduko ez ditugun armairuetan. Ez alda momentua eskuak gustitzeko, pazientzia zartu eta egin beharreko lana eguneroko lan batera uhartzeko. Arropak edatzen dituzuenek ongi dakizue bide berriz ere tokatuko dela lan horietan aritzea. Behin egitearekin ez dela aski. Akaso antzeko zerbait egitea tokatzen zaigu hemen elkartu garen guztiei. Nekezetan daiteke, baina talde lanean errezagoa da. Zentzu bat hartzen du. Orban honik ditu oraindik gure realitateak, baina hoik ere ez dira bakarrik garbituko. Horregatik izan dadila arazoa bezain zabala erreparatzeko talde lana. Edatu baitezen zintzilik ez errutzeko. Gora autodefentsa feminista!